Txigitaren lagunak egunon gaur bi figura aipatuko ditugu laborantzarenak hirurogei eta hirurogeita hamarreko hamarkadan zinez nekezaritza markatu zituztenak biak Jean deitzen ziren, bata Jean Errekart, amikuse aldekoa eta bertzea Jean Pitro Siberotarra. Beraien bideak aldendu baziren ere errandezakegu gaur egun hemen txutik irauten balin badu laborantzak beraiei esker dala. Errekontratuko dugu Agustin Errotabere zeinek bi liburu idatzi berri dituen bi figura haiei buruz. Siberuan gira beraz, aspaliko lagun bati arera egiteko, kasiken ere provintzian, egan ezake, basen afartar zaitugu, nekezaritza arazoetan aditua, kazetaria izana, erakaslea ere bai, bi liburu haien idazlea. Jean Pitro, mendi zaleen oldartzea, eta Jean Errekart, mutazio edo aldaketa handia. Zergaitik? Gerla ondoko Le Trente Glorieuse frantzian daitzen direnak, ordean garai hortan egin dute beren lana, eta erganezake bidegileak izan direla. Jean Pitro zautu dut 1978 urte famatu hartan, udan jinginen, aitzineko urtean eetan izan zen lurrikara. Uda hartan berarekin lan egin ginuen, eta geroztik kontaktuak izan ditut arekin. Errekar ere ezagutu dut, guti edo aski, ondoko urtean, 1979an, Lurberrin stage bat egin nuen eta han ikusten nuen. Eta uste dut bi pertsona horiek asko markatu dutela ba laborantza eta ba eskolegia, eta merezi zutela ez antziek izaitia. Prezeski, aipatu duzu herrialde herri juntan errotuak direla, sustraituak eta baita ere demokristauak edo sozialak. Nik erganezake, demokraziak gilistinoa, behar bada, gilistinotasun progresista izan direla. Idaia horietan hasiak izan dira, Jean Pitro anitz gazte bezala, gara jartan jiazian pastu dira denak. Jiaziak azkar markatu du eskolegiko gazteria, laborari mundua bereziki. Auzolan, baloreak, solidaritatea, hori denak, eta pentsa moldeak, eta modernizatziak, eta gaineateko. Jean Errekart ez da berdin, Jean Errekart bere familia, bere aita, Ibarne Garai tierra zen, eta Ibarne Garai zen orduan eskoinarra, anti-errepublikanoa. Anitz familietan bezala, Errekarren familian, bat bazen etxeko, eta besteak apez edo xerora, edo behar zuten joan. Beraz, Jean Errekart apezteko joan zen belokera. Baina 18 urtetan, apeztu aitzin, doidoia, apezgoa utzi zuen, eta joan zen bordelera zuzenbidea ikastera. Bizitzeko dirua behar baitzuen, lanean ahertzen zen bankoan. 1980ko hamarkadan gira, ultraeskoina azkarra zen, eta ikasle gazteak, Errekar horiekin, kalapitan hartzen ziren, anarkistekin, horien kontra, eta uste du horrek arrunt aldatu duela bere ikus moldea, kontserbatismotik progresismora pasatu dela. Kamila deitu etxean, abotin Mazondo familiarena, zinez Errekartzenaren lagunak.
Bai, Errikarren lagun minak ziren eta borroka anitz partikatu dute, hala nola etxatieren eta alde, lan asko egin dute elgarrekin, eta gero baita ere kooperatiban izan dira, kooperatibaren administrazio kontseiluko eta lan anitz egin dute elgarrekin. Seko dugu gain, Grazian, hau, ugira! Erraiten zenuen, Hiroeko hamarkadan, errevoluzioneako ispiritua, zera hots laueta behatzikoa, ez zela hemendikan pasatu. Zer gaitik? Behar da ikusi, herri batean ikusten duziela jaureia, badela anitz etxetiak ingurian. Eta denbora hartan denak, beren errekolten partia eman eta beren nausi etxekanderer, hartaik nausi etxekanderer biziziela. Bena familiare hartai beste erdia hartai haikilan biziziela. Anitz, badut historio bat hor, emazte batek errantzako, beste atiba, holako familian ez dute jateko gehiago etxian. Eta etxekanderiak erran, ez dute jaten ahal, xingarreta harutze beden. Ahatzia zin etxekanderiak, egu berriz hiltzuten xerri bakarrain jamuna, eman zuela bere egilan. Hoa zen, hain eta hoa bazuten ukaiteko dretsua, xerriek janazutelakon eskurrak, etxalde hartako eskurrak. Aipatu duzu, behaz, berroita zazpiko lege hori, Tanguy Prigent egin zuena, ministroak egin zuena. Hemen lur jabeek ez zuten biziki onartzen, behaz, eta etxatierek fermaja nahi zaitia. Ezeki jelgi delaik, arte hartan ez bizuten nehok ahalik. Etxatierek eta etxasainek galditeko eta ukaiteko aferman bere bizia pasatzea etxalde zuten hartan. Hua jelgi delaik nahi ukandugu eta nahi ukandute, edo zoinek, kuraia handia zutenek, eta galdegin aferman ukaitia beren etxian bizitzeko ahala. Eta kondatu duzu, zonbetetan gertatu dela, etxatiera kanpo zarri nahi lur jabeak, eta ondoko auzoko jendeak biltzen zirela hori... Izan badut kasu bat. Ama familiako hil izan zen, eta gizona eta lau horrekilan galditu zen. Eta etxekanderiak, frantzesez errain dut, une bourgeoise, eta konge jorizako zen, eta ondoko azaruan joaiteko. Eta hoa, jentzen endezen errain ikustea, ono ez nien ikusia sekula gizon bat nigerrez. Eta izierreko impresionia eman zatan gizon hoa nigerrez. Etxekanderiak errantzakon, hauretaz okupatzen ziela egetuzu lanak ginen eta ez dutatu errekolta egemain. Eta ordean izan zuen eta sendarrak okupatu zuen eta bitzen anhitz etxetiak hua bezala. Ordean denak bildu zitzun, etxekandereak ikusi ziela egizun handan hua etxe ingurietan izitu zen eta erretiratu bere ekologia. Errikar eta zure senaran arteko harremanak, Errikar... Elkar lagundu dute biziki. Errikarrek komprendia zen astetik hartzutela eta jende kategoria bat zuen, zete ino zurraz ziren. Jende ekipiak. Ordean behar zen zeit kambiatu. Behar, eta bainatek, mena bazitzun, Pitro, Ansoul et Olano. Du côté de ça, il y avait comme ça les trois qui travaillaient pour l'amélioration des conditions de vie.
Hemen eraiki zen orduan, Errekart Institutua? Bai, hemen eraiki zen Errekar Institutua, lanik izan zuen Errekar jaunak. Sekulako lana egin du gazten formakuntzari alde zen. Gizon argia zen, xantza berak ikasketak eginak zituen, eta bazakien ikasketak beharrezkoak zirela, jender etorkizuna maiteko duintasuna biztan dena, baina baita ere etorkizuna bere bizipideri buruz. Orai, Garrikoitzeniak eskaintzen ditu laborantzako formazioak, bepak deitua. Lehenik Garrikoitzenia egin zuen, laborarientzat, laborarien formakuntzarentzat, mutikoentzat. Gero egin zuen Artez, institutua neskentzat, eta gero liseo bat egin behar zela, kontatu behar da, sekulako zailtasunak izan zituela, ezen liseoa egin nahi zuen, baina ministeritzatik erantzioten, baina liseo bakarra behar da departamenduan eta Zoritxarrez Montardonen da, eta hemen ez da egiten. Eta orduan berak egin zuen hemen liseo pribatua. Eta beste detaile bat irringarria bada, hau eta aizitzeko lurretan da. Estreina egin zuenarik, gomitatu zuen aizitzeko hauzapeza. Eta hauzapesak irinoat egin erantzion, baina baduzu baimena eta egiteko permis de construir deitua. Eta ez zuen galdein ere, galdeina ere egin zuen, eta hori zen pixkat personaiaren ilustratzeko beti eitzina, ez gitu administrazioak gu geldituko, guk nahi duguna eginen dugu eta kitio. Pitroren kasuan, formakuntza baina teknika berriak. Bai, erran behar da, formakuntzaren aldetik, Siberu basa mortu bat zela, jendeak joiten ziren eskolara, zertifika arte, eta gero, ez zuten formakuntzarik, bereziki laborantzan, behaz, Pitrok nahi zuen jendeak beren duitasuna eman, eta burua goititu, eta hori, eta behaz, formakuntzari sekulako areta egin du, eta hortan lagundu du, ICP deitzen zen, Institut Kultur et Promotion deituak, Jean Ricordo, Bordeletik gina, eta ariketak, stazak montatu zituzten, eta teknika bereziki mekanikeriari buruz, eta jendek beren autonomia izan zezaten, ez beti norbaiten bila joan, baina etxean jakin soldatzen, lan batzuen egiten, eta behaz, bilana eginez, 2000 personaz goiti pasatu dira ariketa horietaz, eskolerri guzian, Baigorritik aste Siberoraino eta Biarnoraino, eta uste dut, 11.000 egun formazionez goiti egin zuela, eta hor sekulako lana egin du Pitrok. Errekart jauna, senatari bilakatu zen. Horrek erran nahi du, hemengo hauzapezek zinez konfidantza zutela beregan eta errekonu zutela bere lana. Ez bakarrikan laborantza munduan. Erran behar da, Errekarrek egin dituen gauza gehienak Amiguseko hauzapezen baimenarekin eta laguntzarekin egin zituela, eta ongi diozun bezala, laborantzaz gain beste herriko arazo guzietaz arduratu da. Hala nola hemengo eritetxea hori egin zuen administrazioaren kontra, sekulako karapitak izan zituen administrazioarekin, pentsatu zuen gauza bat, herri elkargoak erosi lurrak eta azpiegiturak, eta medikuen esku ezarri, medikuek ez behizuten sorsik olako gauza baten erosteko, eta behaz, gero, medikuek pagatzen zuten maileguen interesak eta gastuak, eta hola, behaz, hemen sekurako zentroa eginda. Do it yourself egiten zuen, jadanik. Ba. Pitroren kasua da ere bai, gizarte arazoak ere mai gainean ziren, eta deitzen den l'objection de conscience, kontzientzia erakozpena. Bai, anitz gazte egin ziren Pitroren ganat, hemengo Siberuko laboraren laguntzerat, beren objekzionia hor egiten zuten, eta zenbait horkokatu ere dira, eta laguntza ederrak ekarri diozte. Zinez,
errotuak ziren bi pertsona haiek. Egan bai daiteke, pixka bat beraien bideak aldendu zirela, baina pieza beraren bi alde dira. Bai, biek bazuten herriaren zerbitzua. Larrua ustea herriaren alde eta laborantza, beste sektoretan, eta beren ibilbideak ezberdinak izan dira. Batek naiz eta ez sindikatuan izan, baina erranginezake sindikalismo militante bezala eta izan zela, aldiz bestia eraikitzale, konstrukteur edo hemen Amikuzen. Ezin da Jean Recarten figura aipatu, lur berriz mintzatu gabe. Denbora haietan zer izan zen beraz kooperatiba? Egan ezake, zinez Lurberri kooperatiba sortu dela 1953 goiti. Ezen ordu arte, hemengo jauntxoak ziren hor nagusi eta kooperatiba doidoia onkailu zomaiten erosteko eta zen. Baina 1953an hain txusen, behaz, Jean Ricard sartu zen hemen Lurberrin administrazio kontseiluan, bota ziuzten hor zirenak kanpora, eta talde gazte batekin, Dubois eta beste zonbaitekin sartu ziren, eta beste espiritu bat eman zioten kooperatibari. Lurberri aipatzen da, baina zinez garai haietan Lurberrien konkista izan zen. Gogoan ditut argazki batzu, foto batzu, nun ikusten diran buldozerak, frantzes bandera gainean ipinita, ezagita, eta konkista bat zen, Lurberrien behar gorria bat zen. Bai, izenak behar erraiten du Lurberria, onean erran nahi du, behartzela biziki lanin, lurrak berriz sartzeko bazen biziki defrixatzeko, lurra berriz sartzeko lanian. Hautetsi zelaik jakin zuen ministeriotan laguntzak bazirela Lurberrien egiteko, eta berehala hemengo gazteak bildu zituen, eta errantzuen, goi behar dugu, Lurberriak behar ditugu egin, goi da mementoa, laguntzak badira, eta uste dut 15.000 hektara edo 20.000 hektara lur berri egin zirela. Lurberri nik uste izen pulita da, izan dain lur lan berri zumeit, beti aintzina joiteko, eta aragi moldia nula behartzen levaja aintzina joan, aintzina hoeki in. Eta hoiko oro, kooperatiba, eskola, gauza hoiko oro batian, gauza biziki ederra da. Guai, laurari heldu dienak baute biziki eskola, mena bada ono biziki gauza ikasteko, eta biziki guzian ikasten da. Eta beti aminat behiratzen du izpitu hoi, nulaz, beti hobeki, eta urruntxau joaitia. Mil esker benetan, oai proposatzen dut salto bat egin dezagun Subero alderat, nun eta Matin Arantzetekin egonen geren, Jean Pitroren figura ezagutu baitzuen, plantatua da, beti bere Suberoko soko hartant, semeak segida hartu duelarik. Matin, mil esker, zure etxaldean hunkisin emanik, ikusi dugu nolaz epoka hartan Amikuze aldean laborantzak ikusten alzuela nolabait bere geroa segurtatua. Mendialdeko laborariek sentitzen zuten zerbait ments bazela eta berdin ahantziak zirela politika nekezal berri aurrekin. Erran genezake, Pitro izan dela deiadar jolea, eskolaz ez dakituntza itzulia den, eta behaz Jean Pitrok bere adiskidekin, bere laguntzailekin egin zuen
erriz herri, ataratzeko kantonamenduaren radiografia. 650 bat etxalde bat ziren, ikuste orotarat, eta hor agertu zen, eta husten ari zela mendia, etxeak eta abandonatiak, neskak bereziki hirira joan bizitzeko, eta mutikoak ere joan, edo donado, eta argunt egoera txarra lanak denak eskuz egin behar, belarrak bizkarrez sartu behar, lehatxunaekin, arrastaliekin izan behar. Iseiun eta somait etxalde horietaik, kasik 250 orga bidea bezik etzen joaiteko, eta 30 bat bazen mandoz bakarrik zen joaiten ahal. Beaz, ara, hortan utziko dugu. Oi laborari gaixua, iaurrek jaten hartua, ogi eta ardok einaten, aurren asetzekoa. Alere hain aie maite, nula hartzaineko otsoa. Pizanik galdein zuen, behar zela inkesta zabalago bat egin, eta ordean egin zen, Lanketo Montagne. 73 eta 74 negian egin zen hori. Chambre agriculturaldean ez ziren biziki asolatzen edo ez ziren biziki muitzen, eta horrek argunt eta kexatu zen Pitro, eta horrasi ziren gauzak mintzen, eta ordean Pitrok utzi zuen sindikata, eta LASAM, l'Association au Service de l'Agriculture Montagnard, sortu zuen. Hun hartzen zen laborantxako ajantzan kartontzien gaizak, baina betik haitzin gogu zen gizonan serbitzuko beharzial izan, eta ez gizon menpeatzeko. Pitro doi ez egutu behitut, untxo gogu ondut, bildozera bidian zabaltzen, goetxeat, Pitro haitzinean bidian markatzen. Eta horrek markatu nahi, eta Pitro nahi uste dut haitzina segitzen dela gizonan serbitzuko izateko, ez gizonan menpeatzeko. Gehidezake gauza bat, Pitrok behaz lan hori, deiadar lan hori egin, eta kuriosua da, edo mingarria ez dakit nola egan behar den, baina laguntzak etorri ziren 1975 hantxusen Pitro bera zendu zenean. Behaz, berak egin lanaren ondorioak bera hil eta jin ziren, eta egia da laguntza horiek asko lagundu dutela mendiko bizia. Ez zuen ikusi, zori gaitzez. Eta ez. Baina, hoi da han itxaldiz aitzindaien suertia. Azia egin eta gero noizbait sortzen da. Jep, egin hun. Hor die kantariak. Eskerik handitz. Jep. Txiritan egiten ohi dugun bezala kantu batekin finituko edo urrentuko dugu egunko saioa. Pentsatu dut berehala kantu bati buruz eta hau da ofizialenak edo oi laborari gaixua etxahun barkosekoa importantea den eta kantari bat. Sibeurn eta Euskal Herri guzien ezagutuik zen gizon hasian. Horrek bizi izan dekoi hemetzigoren mentian, eta laborantzan zian, labai bat zian, eta hartzain eta mendiko gizuna. Eta etzian bate untsa bere larruan bazian denentzat zerbait erraiteko edo egiteko, eta izan duk beti hauzuekin eta adiskide gutikin beti dudukan. Hauzitane izan duk, bai. Eta kanta dezagun. Eta hau da beraz kantu hori humoristikoa, nota alai batez finitzeko, urrentzeko eginko saioa. Laster bat eginen dugulakoan nago prefosta. Anartean ongi bizi, izan utxa, adio. Zier!
Oi laborari gaixoa, iau jaten dukartua. Ogietan eraikitzen, hau eren asetzekoa. Halere hainai emaite, nola hartzainako txua. Jauna pezek etxortatzen, karitate egin dezen. Bere kaldiz pagatu gabe, izbat ez die erraiten. Herriko praubiak gosez eta haien urrik erdoiatzen.